Markines hemendik, urte pilo baten lantzuk, Gaztaiaz gatoz, geukeindeko Idiazabal jatorritzen dapendun Gaztaiaz, eta intxaurre bekarri guz, eta gero Gaztazarra bai, etxin eindeko muntatzeko Gaztaia. Batetik dukeu etxin Santa Baine dela, han daukeuz errebaino txiki bat, eta gero igozen dala Santa Eufemiaz pixen beste bat. Gazta hona eitzeko, beti izaten da naiz, neona. Atzerin ardixen elikaduri zaindu, guke hori larri aprobetxaute eta aldanik eta forraje geixenak geuke produzitugu etxien. Eta gero, lierra, guk lier naturala erabiltxogu orduan, Gaztaia emototze beste toke bat. Bauten mundu mailako gazta txapelketan Donostin finalisten hartin geratu ga, eta orduan horrepe emoten daue beste entzute bat, eta pioa, jente zari duen Gaztaian bile etorten da. Eta aparte hori, jente asko mobitzen dan ferixa bada, eta gutzako da urteko importantienetarikue. Gaztadanak enbazau, ipini, preparau, etiketau, garbitxu, lan handixe egoten da, eta haitxe atzo kontetan egozan azkenengo 20 urtitan ez da bela ezautu 4 ordutik gora loin detorteiko na ferixa, eta bentset otola segiduko da bela.